Kaixo jende ona, eskerrik asko kaleidoskopioko gure ilargi itzordura etortzeagatik. Gaur, haren argirik gabe, hilberriak laguntzen gaitu. Ereikiteko ilargiak. Eman ditzagun minutu batzuk geure bihotzean hazi bat ereikiteko benetako ekintza energetikoa egiten. Eta konpromisoa har dezagun hazi hori zaindu eta elikatzeko datozen hilabeteetan osasuntsu eta eder garatzen ikusteko. Egon gaitezen isilik eta entzun dezagun gure barrua. Zer sostengatu nahi duzu zugan? Begiak itxita edo irudiei begira, har dezagun hazia eta egin dezagun ekintza sortzaile hau. Mila esker eta gure hurrengo itzordu arte. Hemen kaleidoskopio, leku on bat itzordu bat izateko. Agur!